Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon dizuela kafea prestatzeko berri on bat eta berri txar bat dauzkagu. Zeinekin hasiko gara? Albiste txarra aipatuko dugu eta gero alaitzen joango gara. Ongi da, Goiuri, has zaitez. 1951tik 2020era Frantziako Eliza Katolikoan gutxienez 333.000 sexu abusu kasu izan dira adingaben kontra. Horietako 216.000 eliz gizonek egin dituzte, eta gainontzekoak Eliza Katolikoko langile laikoek. Kasu horien 132 bortxaketak izan dira. Beraz, bataz bestekoa 12 adingabekoa da eguneko. Amorrua, asarrea eta nazka sentitzen ditugu orain, denak batera. Somebody cries in the middle of the night. The neighbors hear but they turn out the light. A fragile soul caught in the hands of fate. Baina, tira, mesedez, albiste ona behar dugu. Albiste ona Tubacexeko langileak gaur goizeko 6etan itzuli direla Laudio eta Amurrioko plantetara, lanera. 226 egun iraunduen grebaren ostean, 340 langile bueltatu dira lanera. Hau da, erdia inguru. Ez da prozesu erraza izan, baina langile batzordaren gehiengoak eta enpresak akordioa sinatu zuten atzo eguerdian Bilbon. Azkenean, espero baino babes handiago izan duitunak. Txalo eta Suziri artean itzuli dira, gaur goizean goiz langileak. Aiaraldeko herritarren babesa jasotzeaz gain, pertsonaia publiko ugariren elkartasun mezuak jaso dituzte hilabete hauetan Tubacexeko grebalariek. Aktoreak, idazleak, musikariak, politikariak. La Excavadora taldeak adibidez kontzertu eskaini zuen Amurrioko plantaren sarreran. Eta Porrotx Paiazoa, Itziar Ituño aktorea eta Oskar Matute politikaria langileak bisitatzera gerturatu ziren. Badakizue Oskar Matute euskal langileen defentsan Espainiatik ibilia Mani Pacauren antzera erasotu ezkerkadaz. Oskar Matute. Oskar Matute, zure oro da bertute. Dialektikaz, deko zu borrokar Matute. Euskal langileen defentsa. Gaur Oskar Matuteren urtebetetze eguna da, 1972ko urriaren 5ean jaio zen Matute, EH Bilduko diputatua. Zorionak Matute. Zorionak dialektikaren erregari. Eta hitzak ondo baino beto menperatzen dituen beste gizon baten urtegunare bada gaurkoa. Zorionak Kirmen Uribe. 1970ko urriaren 5ean jaio zen Ondarroan musika taldeentzako letrak eta komiki gidoiak idazten hasi zen, eta 1986an Lizardi eta erotismoa estudio argitaratu zuen. Lizardiren poetikari buruzko saiakera Jon Elordirekin elkarlanean egina. Lan horri esker jaso zuen lehenengo literatur sari handia, 1985ean. Becerro de Bengoa saiakera saria hain zuzen ere. Gerora sari gehiago jaso ditu. Adibidez 2001ean kritika saria euskarazko poesiari, bitartean heldu eskutik lanagatik. 2009ean Espainiako narratiba sari nazionala, Bilbao New York Bilbao lanagatik, eta 2016ean 111 akademia saria elkarrekin esnatzeko ordua lanagatik. Idazle lanetan aritziaz gain, irakasle, gidoilari eta Raymond Carver, Silvia Plath, Anne Sexton, Mahu Darwish eta Wisława Szymborska idazleen olerkien itzultzaile izan da Kirmen Uribe. Eta besti asko idatzi ditu, Mikel Urdangarinekin bikote paregabea osatzen du. Aspaldian ez du zure berri izan ikarati zabiltza
azterdu eta eingo dugu berba betiko. Baina beste idazlea bat aipatu behar dugu gaurkoan. Magda Szabo, gaurko egunez jaio zen duela 104 urte. Ungariar idazle izan zen historiako Ungariar eleberri gilerik onenetarikoa, literaturaren arlo guztiak landu zituen antzerkia, poesia, saiakera, itzulpenak, memoriak. Szaboren eleberri askok inspirazio autobiografikoa dute eta batzuetan emakumezkoen patuaren eta harreman zailtasunei buruz aritzen da. Duela 14 urte hil zen, 90 urte zituela. Esaten dute bere eserleku gogokoenean aurkitu zutela eta liburu ireki bat zuela magalean. Upon a rainbow bridge tonight, I could see into your window, although you're far away. You were racing in a car, beside a boy you just don't know if he is a fool, but you have in mind. Eta gaur James Bonden mundu eguna da. 2012 ospatzen da egun hau James Bond sagaren lehenengo pelikulak 50 urte egin zituenetik. 1962an Londresen estreinatu zen Dr. No izeneko lehen filma hura Sean Connery eta Ursula Andrews protagonista zituena. Lehen film honen istorioan 007 agentea Jamaikara doa, Britaniar inteligentziako buru baten heriotza ikertzera. Ordutik 27 pelikula egin dituzte. Berriena oraintxe bertan Euskal Herriko zinemetan ikusi ezakeguna No Time to Die, abestia Billie Eilish eta Phineasek egin dute. Hogeita zazpi pelikula dagoeneko James Bonsek, bez, bueno, Bosek orainik, Miguel Bos esango dut. James Bonsai ere izan daiteke. James Bondek egin beharreko guztiala. Bueno, lasai, Hollywooden ez dira historiak sekula maitzen. Edo ala uste dute Xipenko zine zuzendariak? Soyuz MS-19 espazio ontzi errusiarra Anton Ishkaprelorov kosmonautarekin. Zeinek? Nola esan duzu barkatu, Goiuri? Barkatu. Esan? Anton Bai? Ishkaprelorov. Bastante txukune. Bueno, kontua da, Anton Ishkaprelorov kosmonautarekin dena jarraian hor bazegoen mami gehiago. Soyuz MS-19 espazio ontzi errusiarra Anton Ishkaprelorov kosmonautarekin, Julia Peresild aktorearekin eta Klim Shipenko zine zuzendariarekin nazioarteko espazio estaziora abiatu dira gaur. Bertan 2 aste egingo dituzte film bat grabatzen. Pelikulak doktore baten historia kontatuko du egoera dela eta espaziora joan beharko du kosmonauta baten bizitza salbatzera. Zu bai, dotore. Kanta ederra jarri duzu, baino bazegon beste bat, gero esango dizut. Aproposagoan ere ustez. Aha. Bota. Jarraitu ezakegu edo musikaz? Bota, bai. Ez, nik esan behar nuen guk ez dugula horrelako biderik egingo, nahiago dugula hemen geratu eta Euskal Herriko basoak edo ez basoak bisitatu. Juan Ignacio Artxogak zuaitzei buruz hitz egingo digu gaur ilunak argitzen tartean. Eta besteak beste hemen izango ditugu, eskurak eskubideen aldeko baliabide pedagogikoen zentroko koordinatzailea, Zaira García da Fonte, eta setem Egoaizeko formakuntza teknikari ere, Ainhoa Bilbao Arkotxa. Eta sagardoaren astea hasiko da bihar Igartu Beiti museoan, beraiekin hitz egingo dugu biharko prestatu dituzten eta datozen egunetako prestatu dituzten ekimenak ezagutzeko. Orduan ni kafe katila baino sagardo edalontzian nahiago. Eman egurre. Urriak 5 ditu gaur eta asteazkena da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Eta zuekin kafe baino ardoa gehiago maite duen eta ardoa baino bazkalosteak gehiago maite dituen emakumea maite asko du berak izena horrela jarri zieten. Maitena Salinas Beiztegi. Arratsaldeon Euskal Herria, plazterra. Berak bazkalosteak maite ditu, mazkalosteak baino gehiago akaso mazkalosteak nahi duzu, mazkalosteak. Hori baino gehiago akaso siestak
Baino ezin izan du gaur saio egin bartzuelako. Juri ez izarandi arratsaldean. Arratsaldean, enaiz batez iztazalea. Ja, baina gaur esan du programa horretik nik lotara joan nahi dut eta. Ez lotara ez dut esan? Etxera? Oera. Hori askoz interesgarriagoa da. Askoz hobeto. Akaso nere subkonsiente izan da, nik siesta botako nuken, ez pentsa, baina tira, arratsaleko 4:10 minutu ditugu, bigarren kafeak 254, urriak 5, lan egitea gogitzen zaigu, eta hizketan ari zaizuen honek, Inigo Asensio Elurridek, ongitor ematen dizu guztioi. Nahi baduzue gurekin geratu arratsaleko 6 bitartean, eta bestela, geratu gurekin arratsaleko 6 bitartean. Ongitorri. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Horixe, 4:11 minutu eta gu prestuekin saioa hasteko. Baduzue eskara musikalik zuek? Bai, Ui. Bai, ama. bai. Sarrera erdian hasi da, hemen Bai, barkatuko duzue, baina... barkatzen zaitugu. Bai, baina okerrena da, orintxe, inizela pentsatzen, David Bowie-nena da, bale? Nik esaten baizut unibertsoa eta David Bowie, ze kanta datorkizu burura? Space Oddity. Ui, madre. Zoragarria da. Oh! Oso ondo, Gaur zuretzako. horrela gaude. Zaira hemen dago, oraindik ez duzu ikusten, baina bera hemen ari da guri begirasen ez, ze pasatzen zaie hauei. Dagoeneko ikus dezakete. Uste dut foko pixka behar dugula. Horrela gustora maitena. Orain oso zoriontxua naiz, bai. Ondo, maite duten tartean murgiluko gara. Venga, bota. Baina alto. Take your protein pills and put your helmet on. Bueno, maiten abiatu horretik zuek ere zuen maite dutak elkarbanatu ditzak. Ez zuen oski eta gorkak dagoeneko esan digun, nire gaurko maite duta da atzoko Max sarietan bagabila kanta entzutea Asier Etxandiaren eskutik. Guk entzulea ohitzen joateko aurten aldaketatxo bat badugu gure maite duten tartearekin. Guri dagokigunez beste aukera batzuk ere bideratu ditugu. Maite duta, ohikoa, klasikoa, inoiz utxe egiten ez duen hori. Maite dut eza, pixkate norberaren amorruak eta ateratzeko aukerare ematen duena. Zer gorroto, ura eufemistikoki maite dut ezaren atzean iskutatu. Eta hirugarren aukera bat ere badugu, maiteko nuke. Maiteko nuke bereziki maite dut. Meta maite dut egin duzu. Edo meta maiteko nukena. Ai, ez da izan egin dudan. Entzulez gain gonbidatuek ere, batez ere gurekin abiera hasieratek daudenean ere parte hartzaketen maite dutetan, beraz zaira hasi pentsatzen zer maite duzun, eta geroxiago galdutuko dizugu agurtzen zaitugunean. Baina maiten abiatuko gara. Bale, hasiko naiz. Bale, atzo, dakizuen moduan, nola jakingo zuzue ba. WhatsApp eta Facebook eta denak bertan bera gelditu ziren 6 orduz, asko gure artean komunikatzen saiatu ginen, baina ez zan posible izan. Eta tira, 6 ordu hoietan gauza asko pasatu ziren, eta gaurko Twitterreko Satisfyer kontsoladoreak zera esan du bere kontuan. Arrano polaz, jipoia, zer gertatzen zaizu gaur sekulako astindua ematen ari nauzu. Bueno, batzo norberak ordu ez komunikatibo horiek edo zibernetiko. Bueno, oso komunikatibo. Bai. Asko komunikatzen du. Barne komunikazioa, norbere buruarekin komunikazioa, autoezagutza. Autoezagutza, beti hori esaten da, ez? Adimen emozionala norberarekin hasten dela, hori ere norberarekin hasten da, bai. Gaixo, horrek nahi du Satisfyera beste egunetan abandonatuta auki duzuela. Bueno, eta batez ere horrek nahi du Satisfyerrak badituela emozioak. Eta ez da hori oso presente bagara. My spaceship knows
Eta zure maite dutago, Juri? Nik maite dut Hiruko erregela. Hiruko erregela. Bai. Uste dut, dela, eskolan ikasi eta gehien erabili dudan, ez dakit, matematikan behintzat, gehien erabili dudana. Hiruko erregela da, zoragarria. Denen erabili dut. Baina ez aldute kendu edo konta iguzu zen zerbait irakurri nuen atzo? Bai, horregatik gaur nire maitasun aitormena Hiruko erregelarentzat ze irakurri dut baita Twitterren, baina eskoletan ez dutela ikasten Hiruko erregela. Eta beste metodologia daukatela, portzentaiekin eta horrelako gauzekin, ondorioak ateratzeko, baina Hiruko erregela ez dute ikasten jaumek. Mundua pikutara da. Eta nik maite dut Hiruko erregela. Bai, asko erabiltzen dut. Uste dut matematikan ikasi genunetik, batez ere, gero, ez dakit, giro teknologiko eta zientifikoetan ibili ezkarearentzat, probetxuzko gauzatako bat izan zela. Bentsa, zenbatera gero, aztu dugu zatiketak egiten bi zenbakirekin. Alegia, zeira mikrofona egiten daukazu, ja? Ez aiguzu. Ez, mesedez, partekatu, familia baten modukoa da. Arratxalde honetan, egitore bigarren kafera, Zaira García da Fonte. Maite dut arantxe galetuko dizut, baina matematika giro honen inguruan zerbait egitu nahi balin bazenuen ere, hauxe da momentu, Nik ez dakit, zatiketak egiten ez da batekin. Batekin ere. Baina Hiruko erregela badakizu. Bai. Ikusten? Baliagarria zelako oso. Lehenguan, nik kuadrian badut, hainbat irakasle, ingenieri izan eta gero irakaskuntzan amaitu dutenak, eta hor txari ziren, irakaslei erakusteko bi zifrako zatiketak ere egiten ikasi bar izan zutela. Ze, noski, pentsa dezakegu, ingeniari batek hori asko erabiltzen duela, baina kalkulagailu erabiltzen du gehiago. Eta orduan urteekin, bi zifratako zatiketa horiek egiten, ahaztu egiten dute. Eta berrikasi egin bar izan zuela, bere ikaslei erakusteko. Eta horrexatik esaten nuen, Hiruko erregela, hori deno gogoratzen dugu. Baina zentzu guztia dauka, erabiltzen ez duzuna funtzionalidadea galtzen du. Atrofiatu egiten da. Ui, ama. Horrela da. Oi. Satisfaiera izan ezik. Iabete kajoian geliko gita gero ere. Ondo da. Bai. Baina kargatu berda, Bai, jakina. Nire maite dut ez da metafisikoa, simplegoa da, eta kafearekin lotutakoa da. Ara? Maite dut ez izango zen. Maite dut ez. Kafea, ez duzu maite? Bai, kafea, bai. Baina bada sentsazio bat, kafe dale batek inoiz sufrituko zuena. Eta da, kafearen azken tragotxoa hortxe duzula pentsatu, katillo hartu, ura dastatzera joan eta ez bukatuta zegoen, tragori hartuta bazenuen. Sentsazio hori oso gogorra da. Atzo pasazitzaidan. Eta maite dut empatia ere. Zaira García da Fonteke kafe hartzen du? Deskafeinatua. Sentitzen du, baina gure laborategian deskafeinatua bukatu zen. Uste dut maitena bukatu zuela eta arduztik ez dugu ekarri. Bai, zeni beti lehenbizikoa kafeinakin hartzen dut, baina hortik aurrera deskafeinatua. Sentitzen dugu, baina Zaira zure maite duta kontatu bat duzu. Maite dut asko patata tortilla jatea. Osea, egunero posible baldin bada, egunero. Egunero jaten duzu patata tortilla, Eguerdian. Eta gaina eguerdian behar du. Kafe batekin edo... Ez du, zergatik. Eta identifikatu dituzu ea ze taberna edo jatetxetan eskaintzen dituzen oberenak? Bai. Hoi eta kalamarrak. Ara? Baina kalamarrak ja asteburutan. Kalamarren rankina bai badaukadala. Bai? Patata tortillena ez. Ez. Eta top bat, kalamar top 1? Baina publizidade izango da. Baina, kapitalismoaren garretan eroritako kate edo jatetxe bat baldin bada, ez ziguz esan. Baina taberna txiki edo jatorra baldin bada, inungo arazorik gabe. Vale. Itxaspe, onjarbi. Ara, begira. Asteburu hontan, noa? Begiratuko dut. Marinaren fondoan. Ados. Bai. Ze ondo, hasi beharko dugu ez da? Hor goxo gaude. Oso udazken ero gaude gaur. Ez zaizu iruditzen? Bai, udazken ero gaude. Ez dago egoaizea, Ja, baina gu egoaizetuta gaude. Guk ez daukagu minuturik galtzeko, beraz, saio hasiko dugu segituan. Mikel Erentxunen El Club de las Horas kontadas hau entzuten bukatzen dugunean. Eta
eta martxan izango arazuekin. Eta Jon Liz, eskerrik asko, bai mikrofono bat hemendik irikita genuen beharretuen tokian, eta entzuleko jartzun pixka bat somatzen zuten Strangerdean. Eskerrik asko, konponduta, segituan abiatuko dugu gorko saio, tortilla patata eta guzti. Honena Hernanik, Guadio Gorkak. Bueno, hor ja, kaso rankin egin marko dugu beraz. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Donostian kokatzen den Aieteko jauregia aski ezaguna zaigu askori. 1878an eraiki zen Bailengo dukeen aginduz eta aintzinean, Done Jakue bidea egiten zuten erromesak bertatik igarotzen omen ziren. Espainiako hainbat errege eta erreginen bizileku izan zen 1883an Miramar jauregia eraiki zuten arte. Pertsonaia ospetsu asko izan dira Aieteko jauregiko aretoetan, tartean, Victoria erregina eta Eugenia Maria de Montijo. Frankismoan ere asko ziren udaldian Donostiara etortzen zirenak. 1941 eta 1975 bitartean Frankok Aieteko jauregian igaro zituen udako oporrak. Handik abiatu zen Hendaiara Adolf Hitlerrekin bizitzeko, eta biltzeko barkatu. Eta jauregian zegoela erabaki zuen Ameriketako Estatu Batuetako politikaren alde egitea. Baina historiak batzuetan ordainetan hartzen ditu aurretik pairatutakoak eta irudimen kolektiboa aldatzen ere saiatzen da. Tokien energia zein helburuak aldatuz. Justizi poetikoa bailitzan, egun eta 2010 ezkeroztik bakearen eta giza eskubideen etxearen egoitza da eta bere lorategiak umeentzako jolasguneak bilakatu dira. Bertan kokatzen da Eskura, giza eskubideen aldeko pedagogia baliabideen zentroa. Eskuraren misioa ez da edonola nahikoa ez horixe. Euskadin bizi diren herritarrak euren eskubideen inguruan berri izateaz gain, eguneroko bizitzan baliatzeko gai izan gaitezen giza eskubideen aldeko errekurtso pedagogikoak biltzea, zabaltzea eta sortzea du xede. Bihar eta asteazkenean, giza eskubideen aldeko baliabide pedagogikoen 3. mintegi internazionala ospatuko da Donostiako kursalean, eta aldaketa klimatikoari eutxiko dio. Honek, giza eskubideen urraketekin duen eragin eta erlazio zuzenaren inguruan solasteko. Eta guzti honen inguruan hitz egiteko, Zaira Garzia da Fonte dugu gurekin, bera gizarte langilea da, irakasleen prestakuntzarako mastera bat egin zuen, hezkuntza orientazioan espezializatua, aipamen berezia lortu zuelarik master amaierako lanean. Horrez gain, ikasketa feministetan eta genero ikasketetan master bat ere badu. Urtetan zehar, sexu eta ugalketa eskubidei lotuta egonda profesionalki, baita osasunerako eta ongizaterako eskubidera ere.
Gaur egun Donostiako ospitaleko pailazoen elkarteko lehendakaria da, eta eskura giza eskubideen aldeko baliabide pedagogikoen zentroko koordinatzailea. Arratsaldeon Zaira. Arratsaldeon Maitena. Plazerra zuen izatea. Zer dira giza eskubideen aldeko pedagogia baliabideak? Horrela, laburrean Zaira. Hitz potoloak dira. Ez broma da, denbora daukazu. Saiontan denbora daukagu gauzetaz hitz egiteko. Ze galdera erresa. Bai. Bueno, hezkuntza esaten dugunean asko hobeto ulertzen dugu, zer den SDA eta hezkuntza. Baina baliabide pedagogiko kontzeptua erabili nahi izan zuten sortu zutenean zentroa, baliabide pedagogikoak, kontzeptu zabalago bat bezala ulertu daitekelako. Eta azkenean giza eskubideak zer diren, zertarako balio duten eta barretarako ulertzeko edozein formatua baliagarria da eta beharrezkoa. Bai musika, bai gida didaktiko bat, bai pelikula bat. Orduan, baliabide pedagogikoak anitzak izan daitezke eta hoiek beti lantzen baldin baituzte giza eskubideak, gure zentroan lekua izango dute. Eta eskuran adibidez, zuen egunerokoan, zer egiten duzue, jasotzen dituzue eta ez da, kanpotik datozkizuen, ekarpenak ere, eta zuek sortu ere egiten dituzue esan dugun moduan. Hori da. Baukagu dokumentalista bat, bere lana, bere denbora guztia ematen du baliabide pedagogikoak detektatzen eta lortzen. Eta aldi berean ere, edonork sortzen duela baliabide pedagogiko bat, bidaltzen baldin baigu, katalogatzen dugu. Gu Euskadiko liburutegien saren barne gaude, liburutegi espezializatua bezala. Eta horrez gain, beste lankideok sortzen ditugu baliabide pedagogikoak beste profesionalekin elkarlanean. Jarduera ardatza batzuk jarraitzen dituzu, ezta? Zeintzuk dira? Jarduerak dira biltzea, esan dezun bezala, dokumentalistaren ardura dela, bestetik sortzea, hirugarrenik zabaltzea, hor sartzen dela mintegia, gero hitz egingo degula. Eta azkenik kopartizipazioa edo elkar parte hartzea. Deitzen dioguna, jarduera hori gehien bat transversala dela besteetan. Orduan, aliantzak sortzea eta bultzatzea sareak eta bar. Zuk urteak daramazkizu, bai profesionalki eta pertsonalki ere, ze normalean profesionalki honetara dedikatzen dena ere badu pertsonaletik ere asko, euren balio propiotik. Nola ikusten duzu, gizarteratuta dago giza eskubideen, esango nuke ez dakit, kultura, ideologia ere esan daiteke, edo, benetan jendeak badaki zertaz ari garen giza eskubideen inguruan hitz egiten dugunean? Nik esango nuke oso naturalizatutak ditugula. Oso egunerokotasunean praktikan jartzen ditugula, eta batzutan ez gela konstientez zenbateraino giza eskubide baten praktika burutzen ari gean. Baina noski edonork giza eskubideetaz hitz egiten hasten zarenean badakiela, ezagutzen dituela, eta gutxi gora bera bere historia zein izan den badakiela. Baina bai, askotan urraketak ematen dira eta ez ditugu identifikatzen. Oraindik, ibilbidea badago egiteko, eta kontziente izan behar gea 72 urte dituztela bakarrik. Oso denbora gutxi da historian. 72 urte, edozein gizartetako kideok ondo barneratzeko zerbait, bere iruditegian edozein gauzetan. Gaur egun ere, helburu bezala umeak ere badituzue, ez dakit heziketa aldetik ere baliabide pedagogikoak sortzen direnean, nola txertatu eguneroko heziketa ereduan ere, nola ikusten duzu erresa da gaur egun horrelako materiala sortu zein txertatzea, bizi dugun sistema honetan, irekita gaude? Esango nuke, hezkuntza sisteman, bai desente lantzen ari direla, eta hezkuntza sisteman badagoela konpromesu bat. Askotan pixu gehiegi jartzen diogu ere bai hezkuntza formaleiko profesionalei horretan. Arlo informalean gehiago kostatzen zaigu.
Nere ustez ez degulako ulertzen arlo informalak ere ez den egiten duela, komunikabideek ere ez den dituzte gizarteak eta horrelako espazioak ere hezkuntza espazioak bezala ulertu beharko genituzkela, hori falta zaigu. Eta ez formal horretan zuen eskaintza edo hor zaituztegu lagungarri? Bai, egia esan zentroa oso berria da, oraindik forma hartzen dabil, 3 urte eta erdi ditu bakarrik, martxan jartzea ez da bat ere erresa izan, azkenean markoa egin behar dezula, ere bai kontenidua egin behar dezu, eta orduan bidean gaude, baina intentzia izango litzake, arlo informal horretan dauden profesional guztientzako ere baliabide pedagogikoak egon alizatea. Leno esan duzu moduan, interdisciplinarietatea ere lantzen dela, ez? Askotan esaten dugunean zerbait ezitzaia denean pentsatzen dugu idatziz dagoela, txosten bat izan behar duela, baino era asko daude eta material asko dago, ez? Errekurtso asko dituzue horretarako. Bai, azkenean balitekezuk pelikula bat ikustea eta hortik jakintza edo hausnarketa bat ateratzea askoz sakonagoa edo esanguratsua liburu batetik baino edo irakasle baten txapa batetik baino. Kariñotik esan da beti ere, maitasunetik. Asko maite ditut irakasleak. Gu ikasle ginera ere gertatzen zitzaigun. Egian azaltzen ziguten zerbait eta gero pelikula ikusten genuen eta pelikula ikasi arte ez genitun barneratzen ordura arte irakasleak esandako ordu eta ordu horiek. Horrela izaten zen, bai, agian gainera egun datozen belaunaldiek ere ohitura gehiago dute ikusentzunezkoa erabiltzeko, ez da? Eta pentsatzen dut hori ere zuen kasuan aintzat izango duzuela. Bai, saiatzen gea. Adibidez, azkeneko urteetan influencerrak eta horrelakoak ez oso referente, importanteak bilakatzen ari dira, oraindik horrelako errekurtsoak, baliabide pedagogikoak bezala ez ditugu ulertzen, ez diogu lekurik eman, baina igual planteatzeko dago edo buelta bat eman barko genioke ez, nola eraldatzen ari den formatu horiek nola barne bildu eta. Politia da nola oso garden ez, azaltzen duzun hori, bidea egiten ari zaretela, ari garela. Azkenean eskura ere gizarteren islada delako, ez? Eta horretan ari gara. Ez? Denok ari gara ez zen elkarrekin. Bai, eta eskura gainera sortu zan, beste giza eskubideak lantzeko sortu diren instituto edo zentro batzuekin batera. Zentroiek iraganera begiratzen dutenak, adibidez gogora institutoa edo memoriala Gasteizen, eta badago ibilbidea egina iraganean eta horren lanketan eta bake prozesuetan, baina etorkizuna lantzeko zer daukago ez, eta konturatu zirenean ez zegoela ezer pentsatu zuten zein da estrategia hoberena hezkuntza. Orduan baliabide pedagogikoak behar ditugu. Eta orduan eskura sortu zuten, baina zerbait berezia bezala, ez gaude ohitutak horretaz hitz egitera edo fokoa etorkizunean jartzera. Bai, eta gaiak lantzea, ez, mamitzea, gero ere gure artean, gure egunerokoan ere eztabaida sortu dadin, ez? Beti ere era osasuntsu eta bizikidetzari begira. Giza eskubideen aldeko baliabide pedagogikoen 3. nazioarteko mintegia aipatu dugu lehenago, eta hau adibidez, izan daiteke beste ekarpen bat ere, kasunetan helduentzako, ez, zuzenduta dagoena. Konta iguzu, nor parte hartuko duen, zertan datza, eta gonbitea ere luzatu dezakegula, alegia bihar eta etzi ospatuko delako. Noski. Bihar atxaldean eukiko dugun bloke guztia bideratuta dago proiektu komunitarioei eta administrazioen praktika honei. Orduan, aurkeztuko diren baliabide pedagogikoak,
daukagu kriston zorteaz, inaugurazioa ingo digu Nazio Batuetako ingurumen eta giza eskubideen errelatore berezia. David bueno, esaten dut Boyd, ez? Boyd, bai, izango da. Bai, gainera esan beharra dago, aste honetan, balitekeela kontseiluak onartzea ingurumenaren eskubidea oinarrizko giza eskubide bat bezala. Baliteke aste honetan berri oso on bat jasotzea munduko gizarte guztiek. Orduan, berarekin egongo gea, naizta bideo deia izan. Eta gero aukera izango dugu Mediterraneon zehar aurrera eramaten ari diren proiektu batzuen baliabide pedagogiko gisa ezagutzeko eta amaitzeko bertako proiektu batzuen iniziatibak eukiko ditugu. Guztiz bideratuta komunitatera, administraziora, bertako profesionaletara. Eta ostegunean fokoa jarriko dugu hezkuntza sistemako profesionaletan. Orduan bai bideratua egongo da irakasleentzat eta izango dira baliabide pedagogikoak, adibidez, ozeanoak eta kriosfera landu alizateko, bizitzarako eskubidea landu alizateko, lurraldeko defendatzaileak eta justizia globala lantzen duen baliabide pedagogiko bat aurkeztuko digutelako, hezkuntza ekosoziala zer den ere esplikatuko digute, eta ekopazifismoa. Eta amaitzeko, atxaldean, Jaio Herrero da gurekin, ekofeminismoaren inguruan hitz egiteko. Bai, gonbidatu ezin hobeak. Daude bai bihar eta etzi. Oraindik kosta egiten zaigu gizarte bezala ulertzea klima aldaketak ekarri ditzaken giza eskubideen urraketak identifikatzeko kosta egiten zaigu bien arteko erlazioa ulertzea? Bai, asko kostatzen zaigu. Giza eskubideak sortu zirenean 1948 urtean, oraindik mugimendu ekologistak ez zuen indarrik. 1960 aldean sortu zalako. Orduan, ez zuten barne bildu naturarekin zerikusia zuten ezer. Gerora, konturatu izan gea, ez daukagala inungo zentzurik gizakia naturari gabe eta, alderantziz, ez? Orduan, fokoa harremanean jarri behar degula. Ez garelako bata bestean gabe, beti esaten da hori, ez? Orduan, bermatzen baldin baditugu giza eskubideak eta bermatzen baldin baditugu naturaren eskubideak edo natura osasuntsu, osasungarri, garbi eta seguru bat izateko eskubidea bermatzen baldin badugu, beste giza eskubideak bermatutak izateko aukera gehiago izango ditugu. Besteak beste, jendeak ulertu dezan, bizitzarako eskubidea? Bizitzarako eskubidea, etxe bizitza bat duin eta seguru bat izateko eskubidea, ze krisi klimatikoak modu, probabilitate gutxiago batekin emango dira, ura garbia izateko eskubidea, eta bazkenean aire eskutsatua, ez? Izateko eskubidea. Esaten da gaina, esaten da, ez, bizitzen ari gara etorkin klimatikoen mugimenduak ere, orduan eta gehiago areagotzen ari direla, eta Bigarren Gerra Mundutik ona nola hori bikoizten da irukozten ari dan, oso azkar, ez? Uste genuena, baino azkarrago, hau da, gaur gu ez, gure etxetan mantentzen gara, baino inorrek ez daki, gu bihar ere izan gaitezken beraiek, ez da? Bai. Uste dut, gure iruditegietan katastrofe klimatikoak beste lurralde batzuetan kokatzen ditugula, eta ez gehala konstiente dena lotuta dagoela. Eta guk egiten duguna eragina duela munduko beste leku batean, erosten dugulako agian beste nonbaiteko janaria edo produktuak, eta alderantziz izan daitekela, edo noizbait ere hemen katastrofe klimatiko bat izan aldegula.
Horri pixkatiraka, zaira, bihar zehazki inguru bat gaina ospatuko da, euskeraz izango dena, eta partaideak bestea beste dira Ainhoa Bilbao Arkotxa, Setem Hegohaizeako formakuntza teknikaria, Amaia Otazo, Kutxaguneko kontsumo jasangarrirako proiektuko kudeatzailea, Leire Rodríguez Zubiaurre, ingurumen zientzietan lizentziatua eta Uliako Lore Baratza proiektuko kidea ere izango ditugu, eta gaur, pentsatu dugu Ainhoa Bilbao Arkotxa hemen izatea garrantzitsua zela, zuk ez duzu ikusten zaira, baina gu hemen dugu, entzungo duzu. Beraz, agurtu egingo dugu, kaixo Ainhoa, kaixo bai, Ainhoa Bilbao Arkotxa Setem Hegohaizean egiten du lan, 2015 urtetik, ordutik ona erakundearen formakuntza arloa koordinatzen du, 2018tik aurrera balio faktoria izenez ezagutzen dena, faktoriadevalores.eus, webgunean aurkitu dezakeguna. Formakuntza proiektu honen bidez, Setemek herritarren artean kontzientzia kritikoa eta mobilizazioa sustatu nahi ditu, batez ere ekoizpen eta kontsumo, justu horren harira, hartzen izun eta zaira esandakoa, kontsumo eraldatzaile eta feministaren arloan. Ez da, Ainhoa, zer da Setem eta zein helburu nagusi dituzue zuen elkartean? Setem Hegohaizea erakunde txiki bat da, gobernuz kanpokoa eta garapenerako elkartasun proiektuak ere badituena. Eta gure helburua da, beste erakunde asko bezala, mundua eraldatzea. Baina, maila edo epe laburrera, aldaketa posibleak sustatu nahi ditugu, ekonomia eta, kontsumo eta ekoizpen eraldatzailearen esparru honetan, eta, horretarako erabiltzen ditugu bai ganapenerako lankidetza proiektuak, batez ere Latinoamerikan ditugun erakunde lankideekin, egiten ditugu ikerketak eta horrekin lortzen dugun informazioarekin salaketa eta jendea mobilizatzen dugu kontzientzia kritikoa izatera eta salaketak egitera, formakuntza, hezkuntza aipatzen ari zineten eta hezkuntza eraldatzailea edo gizartea eraldatzeko hezkuntza egiten dugu, saiatzen gara ere, kale ekintzak egiten eta egia esan erakunde txiki bat gara, baina pixkat denetarik egiten dugu eta gauza asko eta interesgarri asko egiten ditugu. Erakunde txiki bat izateko jotasu ari zarete, Aldeguna. Bai. Zu orain Gasteiztik ari zara, ez da? Baina Gasteizen aparte Euskal Herritik ere mugitzen zarete, ez da? Beste udalerri batzutara ere joaten zarete horrelako ekimenak eta jarduerak zabaltzea eta eskaintzea. Bai, hala da. Gasteizen dugu egoitza nagusia, baina, presentzia badugu Bilbon eta Donostien, eta handikan beste herrietatik hori da mugitzen gara. Nafarroan badago Setem Nafarroa, gure, lagunak, baina, independenteak ere bai, eta, haiekin batzuetan ere gauzak elkarrekin egiten ditugu, baina, gu batez ere autonomia erkidegoan mugitzen gara. Eta kontsumo kritiko eta eraldatzailea sustatzeko prestakuntza programa berri bat aurkeztu berri duzue. Ez banago erduera egun gutxi, ez da? Zertan datza, eta komentatu agian hemen entzuleen artean badago nor, parte hartu nahi duenik edo. Bai, behitugu, egia esan, 30 urte daramatzagu formakuntza espazioak sortzen eta eskaintzen, hausnarketarako eta mugiarazteko, jendea mobilizatzeko. 2018tik aurrera, zuk lehen esan duzun bezala, hori balio faktoria izeneko proiektuan sartzen dugu. Eta ikasturteko programazio bat dugu, hilabete bakoitzean gai bati heltzen diogu, kontsumo eta ekoizpenari lotuta, eta hainbat jarduera antolatzen ditugu, izan ditezkela, topaketak, direla jarduera motzak, hitzaldiak, antzeslanak, lantegiak eta ikastaroak, dira pixkat luzeagoak, hausnartzeko, sakontzeko, baina beti izaten dira egun bat edo bikoak. Eta momentuz kaleratu deguna da abendurarteko programazioa, hemendik hilabete batzutara jakinaraziko dugu, ekainera bitartean deguna. Baina, jendeak interesa badu jakin dezala, momentuz Gasteizen badituloga lehenengo jarduerak, urrian,
Abya edo, bueno, Amerika Latinarekin harremana dutenak, bizitze onaren inguruan, edo, bueno, hemen gertu ditugun enpresa handiek bertan dituzten inpaktu latzak, horiek aztertuko ere ingo ditugu, eta nola aldaketak eskatu, eta nola handauden borrokak lagundu eta sustatu. Eta azaroan, bai, 3 lurraldeetan izango ditugu jarduerak. Eta azaroan landuko dugun gaia, igual pixkat aldentzen da, orain arte hitz egindakoaz, baina, bueno, guretzat garrantzia handia dauka, da kontsumoak eta gure egunero kontsumoak ze harremana dauen indarkeria matxistekin. Nola, bueno, gure kontsumoan askotan topatzen ditugu eta sufritzen ditugu indarkeria hauek, eta baita ere nola batzutan ere, bueno, errepikatzen edo, bueno, batzutan hori errepikatzen ere ditugu estereotipoen bitartez, eta bar. Eta horren inguruan, bueno, guk badugu, egin genuen bere momentuan ikerketa bat, indarkeria kontsumitzen dugu, izena duena, eta horretan oinarrituta dokumental bat atera genuen, Fabricando Mujeres. Eta Fabricando Mujeres 2.0 dela 2. partea. Orduan dokumental horren emanaldiak izango ditugu, Gasteizen, Elgoibarren, Oñatin, bai. Eta, bueno, eta informe horretan bertan, ikerketa horretan bertan oinarrituta, badugu, Irantzuarelari eskatu genion bakarrizketa moduko bat sortzeko, deitzen dena, ez dago matriarkaturik, ez da supermerkatuan ere, bueno, humorea erabiltzen dugu. Helenago bai aipatu dugu gure artean, eta esan dugu, ze eslogan ona kamiseta baterako. Bai, bueno, justamente aurrela hasten da, hitz egiten. Nola, Euskal Herrian matriarkatua badagoen, bueno, hori desmontatu egin behar dugu, eta ez dago, ez da supermerkatuan ere. Orduan, lotura horiek ikustarazten ditu Irantzuk bere bazkarrizketaren bitartez, eta hori izango dugu Bizkaialdean, Bilbon, Basaurin eta Ermuan, uste dut. Eta, bueno, hor jartzen ari zaretena da, informazio guztia gure ikerketaren informazioa, dokumentalak, eta hori guztia web orrialde batuan biltzen ditugu, fabricandomujeres.org, eta, bueno, hor, interesa edo kuriositatu den jendeak, animatzen ditut, hor sartzera eta, bueno, kuriosatzera. Ez da web arrunta interaktiboa da, eta, bueno, sorpresa batzuk baditu, eta, bueno, badugu, bueno, Maite izeneko emakume bat, berak ezagutzen du ondo, hor duzu, berak ezagutzen du ondo, emakumen fabrika hau, eta berak gidatzen du, eta, bueno, azaltzen diguzter egin dezakegun fabrika hori, bueno, hor eztanda egiteko, edo, bueno, ikusiko dugu, zer egiteko, bai. Spoilerrik ez. Jendeak parte hartu dezala. Ainhoa, zuek lehenagoagien parte hartzearen inguruan, hausnarketa bat ere egin duzu ez, leheno bestera batea ikusten zenituzten gauzak edo agian planteatzen zenituzten jarduerak, eta aldiz orain beste pentsakera batetik egiten duzue. Jendeak nola erantzuten du horrelako gauzetara? Esan nahi duzu, eskaintzen ditugun, antolatzen ditugun jardueretara, eda? Bai, hori da. Bai, guk, 2008an balio faktoria sortu genuen, ikusi genuelako, jendeak ja, ez zela iristen gure planteamenduan egiten genituen ikastaro luzeetara. Jendeak denborarik ez dauka, edo ez da kapaza denbora luzera, epe luzera planifikatzeko, bizitza jendearen bizitza asko aldatzen da, hilabetetik batek bestera. Orduan erabaki genuen salto hau ematea, eta eskaintzen duguna, malguagoa da, jende gehiagorengana iristeko aukera ematen digu, gai berriak lantzeko, igual guk baditugu bai batzuk, ardatz batzuk, betidanik landu izan ditugunak, baina programazionek aukera ematen digu gauza berriak esploratzeko, nahiz eta guk igual adituak ez izan, asko ezagutu, baina animatu gaitezke, jendea aditua den jendea gonbidatzera eta lehioak irekitzera. Eta horrela, datorren jendea animatzen dugu, ekitera, alternatibak ezagutzera, alternatibetan parte hartzera, hausnarketa eta, gauzak alternatibak badirela ezagutzera eta, esploratzera.
Ze garrantzitsua den egokitzeko gaitasun hori eukitzea, ez? Ikusten duzu, zuk egiten duzuna, bagian jendeak ezin dula ondo aprobetxatu, eta eraldatzen duzu, jende gehiagori iristeko, hori oso garrantzitsua da. Gaina horrek erakusten du benetan pertsonentzako egiten Hori duzula da. alegia, ez? Ez zure agenda zurrun batetik abiatuz, baizik eta pertsonak behar dituzula eta pertsonentzako egina dagoela. Ainhoa, lehenago komentatu duzu indarkeria matxista eta kontsumoaren arteko erlazioaz. Ziur aski jende askok pentsatuko du, baina zein da erlazioa? Ez dakit Baina nola? Nola liteke hau? Esaiguzu Bai. pikin nola ulertu dezagun edo denok zerbait berdina izan Bai. dezagun. Beitu, ikerketa hauek egin genituenean, izan ziren erabat parte hartzaileak, izan genituen adituak eta adituak ez zirenak, talde eztabaidak, elkarrizketak, inkestak, eta hortik egia esan, atera genituen emaitzak ez ziren oso sorpresa eragiten, ze ia esan, bazen, bagenekiena, baina pixkat bistan jartzea. Azkenean, genero desberdintasunak gure bizitza osoan daude, eta nola ez gure kontsumoan ere bai, ez dugu berdin kontsumitzen, ez gaituzte ez den berdin kontsumitzeko, ez gauza bera kontsumitzeko, ez ikusi genuena zan errolak eta estereotipoak kontsumoan ere errepikatu egiten direla. Eta ez bakarrik, igual errezena da ikusteko da publizitatea. Publizitateak oraindik ere, eta, igual adibide ikusgarriena da, errepikatzen ditu betiko estereotipoak. Eta ikusten ditugu amak, superwomanak, dena egiteko kapazak direnak, lan egin umeak zaindu lagunekin egon, eta gainera eder eta argal, eta horiek dira saltzen dizkiguten ereduak, eta hola erosi eta jaten ditugunak. Hori, ikusi dugu jarraitzen dutela emakumeak izaten, elikadura, garbiketa produktuak, horrelako kontsumoaz arduratzen direnak, gainera ardura eta erruduntasun karga handi batekin, ze ez badute familiarentzat elikagairik hoberenak erosten, haien ardura eta haien errua da. Ikusi genituen, hainbat, egia esan, ikerketa zentratu genuen esparru ezberdinetan, ezin genuen dena arakatu eta erdiratu genuen elikaduran esparruan, kosmetikaren esparruan, kosmetika oso interesgarria da, kosmetika kontsumo gehiena oraindik ere emakumeok egiten dugu, eta gainera kalte berezi bat egiten diguten produktuak kontsumitzen ditugu, takoiek eta fajetatik, zirugiara, azala mintzan duten, azala zuritzeko produktuak, depilazioa. Eraso, ez? Bihurtzen diren zenbat produktu eta zen naturaltasunarekin, ez? Erosten ditugun. Pentsatzen dugulako benetan behar ditugula guk geu izateko. Bai, eta mugikortasunaren landu genuen, eta ikusten da nola emakumeak garen adibidez garraio publikoa gehien erabiltzen duguna, eta kaldetzen digu garraio publiko bat ez egotea, landu izan dugu energia kontsumoa, pobrezia energetikoa emakumeoi bereziki eragiten digu, serien kontsumoa eta mugikorren erabilera, mugikorren bitartez jasatzen ditugun indarkeriak, pixkan denetarik, baina ardatza egia esan, ardatza bera da, esparru guztietan. Ainhoa, aipatu duzu hor, indarkeria, zuenganako indarkeria eragiten duten, publizitate, kontsumo mota, eta hori guztiak bildu nahi dituzuela egitasmoaren bitartez, ez dakit entzuleak akaso zalantzarik izan dezaken horrelako egoera baten aurrean, zuenganako salaketa hori nola helarazi pentsatuko balu. Hasiera batean, traolaren bitartez, nos fabrikan hashtag edo traolarekin, sare sozialen bitartez egingo luke horren salaketa, eta zuek pentsatzen dut traol hori monitorizatuko duzuela, baina kaso bada beste modurik ere horrelako egoerak zuekin zuzenean elkarbanatzeko? Beti irekita gauden oski, edozein heldu daiteke gure bulegoetara, edo telefonoz deitu, baina bai traola hori erabili izan dugu ikusgarri egiteko jendeak topatzen dituen horrelakoak, adibidez,
publizitate bat ikusten zuela kalean, argazki bat atera Twitterra igo horrekin, eta web orrialdean badago sekzio bat horiek biltzen dituena. Printzipioz hori besterik ez dugu egin, ematen dugu aukera hori ikustarazteko, nola da. Bueno, leiho hori jartzen dugu, baina ez dugu gaitasunik ere, hortik aurrera ez ere egiteko. Baina, bueno, guke askotan egiten ditugu lantegiak, norbaitek deitu nahi badigu bere emakumeen etxean, elkartean edo tailer bat egiteko honen inguruan hausnartzeko, guk tailer batzuk dinamizatzen ditugu, jendeak konturatu dadin eta ikusi dezan ere nola egin altzaion aurre eta nola batez ere nola sortu daitezkeen kontsumo alternatibak indarkeria matxista hau lantzen dutenak edo hori saiatzen direnak. Hori da noski, ez da bakarrik salaketa, baizik eta alternatibaren eraikuntzaren ere saiatzen gara hori jorratzen. Lanketa horiek gauzatzeko Ainoa, eta zuen webgunean, fabricandumujeres.org proiektuaren webgunean ere, topa daiteke dokumental bat, 2018an Zinebin estrenatu zena, ondoren 2020an eguneratu edo bigarren edizio batekin, bigarren zati batekin berragertu zena, eta hor aipatzen duzue, nahi duenak erabili dezala, baina alba du jakinarazi diezagula batetik kartela beharko delako sustapenerako eta gero ederra delako, ez? Norberako horrela eskuzabaltasunez eraldatze egitasmo horren baitan eskaintzen duen produktu bat norbait erabiltzen ari dela jakite hutsa bera ere, ez? Beraz, entzuten ari diren artean norbaitek buruan badu hori Ainoa, dokumental puxka dago hor, zuek Setemek eta Alborde Filmsek ekoizturikoa, Gidoia eta osatutakoa, Paula Iglesias eta Marta Gomezek zuzendua, baina hor dagoela erabiltzeko eta zuekin elkarbanatzen badute behintzat erabilera asmo hori eskertuko duzuela hori ere. Bai, guke biltzen dugu informazio hori, gero, jakiteko, ez, non eman izan den, eta agia esan estatuan toki askotan eman izan da, jende askorekin, gu aldugunean joaten gara emanaldietara, amaieran solasalditzuak dinamizatzeko, edo informazio gehiago eskaintzeko, aukera hori badago, jendeak kontaktuan jarri dadila gurekin, eta gure azkenan gure helburua da, guzti hau, ahalik eta jende gehienera iristea. Eta guk lan egiten dugu finantziazio publikoarekin, beraz, egiten dugun guztiak bokazio hori dauka, jendera iristea, jendearen eskuan jartzea, eskura zentroak egiten duen moduan, guk ere hor, sartu izan ditugu gure materialak, eta gure ekarpenak, ideia da, ahalik eta toki zabalenera zabaltzea, jende gehiagora iristea. Eta bihar zita dugu, ez da, ze garrantzitsua den saretzea, ez? Hemen ditugu Ainoa Bilbao eta Zeira Garzia, eta ze garrantzitsua den ZTM eskura bateratzea, ez? Eta bihar adibidez izango dugun mahai inguruan, guzti honen inguruan eta beste gauza batzuen inguruan ere solastea. Zer ordutan izango da Zeira? Bihar hasiko gea arratsaldeko 5:00. Bai, eta horren arira esan beharra dago ere goizean ere, topaketa bat egingo degula parte hartzaileekin, mintegiko parte hartzaileekin eta bertako eragile estrategikoekin. Beraz, aukera izango duzue, berriro ere Ainoa Bilbao eta beste lagun batzuk ere ezagutzeko eta entzuteko, batez ere parte hartzeko, beti ere ireki batean egingo delako, eta, solasa nola izango den galderak ere egitea, ez? Irekita daudelako. Ni joango naiz, oso interesgarria iruditzen zaidalako. Ze disimulo egin, ni joango naiz, Zorionez, sortez, beraiekin egongo naiz bihar, eta asko ikasiko dut. Beraz, beste guztiei ere, gonbitea, zabaltzen dizuegu. Azkenean, hitz egiten ari garen guztia hau denon ardura delako, denon gozamena delako, eta denon osasunaren inguruan ari garelako, ez da? Bai, denon, giza eskubideak bermatzeko, eta hor konpromesu bat eduki behar dugu denok. Zeira Garzia da Fonte, Ainoa Bilbao Arkotxa, plazerra da benetan, zuek biak gurekin izatea, eta guk askotan esaten diegun moduan, ez da? Bigarren kaferik, edo hirugarrenerik, edo nahi dezuen... Eskafinatu izango dugurren guan. Bidezko merkataritzakoa den bitartean, dena ondo.
Begira, oso ondo Ainhoa, Jack. Gero deskafeinatua, bidezko merkataritzakoa. Vale, apuntatuko du. Apuntatuta, urrengo baterako, eta, bueno, biharkoa zoragarri joan dadila, eta ez bakarri biharkoa, hemendik aurrerako jarduera eta ekimen guztiak. Mila esker. Zuei. Eskerrik. Aio. Desperté en un prado verde muy lejos de aquí. Corrí, grité, reí. Sé lo que no quiero, estoy a salvo. Así que dibujé una puerta violeta en la pared. Y al entrar me liberé. Cómo se despliega la vela de un barco. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Uarte plastikoak ditugu ozeanoetan. Baliabideak ez egonkortzen ari dira. Ni ez nintzateke alperrik harturatuko. Fenomeno aislatuak dira. Bizioiturak eta herri egiturak aipatu izan dizkidate, zerikusirik balute bezala. Erleak kontserbatzeaz ere hitz egin didate. Baita ariztiak zaintziaz edo ezeguneak babestiaz ere. Eta ni? Nork babesten hauni. Mikroplastikoak elikadura katean sartu zaizkigu. Ez ez da perfektua. Bioanistasuna galtzeak atzera bueltarik gabeko ondorioak izan ditzake. Lasaitu zaitez, ez da inbesterako izango. Energia erabilerari eta garraioari loturiko isuriak izugarriak dira. Ez du nik erabaki horrela izaterik. Aro geologiko bat markatzeko adinako eragina izan dugu. Evoluzioaren aztarna, arro, egoteko modukoa benetan. Baliabideen erauzketak arrakala sozialak handitu ditu. Zer diozu? Nik ez dut alakorik egin. Eragindako inpaktuak direla eta muturreko fenomenoak ugaritu dira. Nire inguruan ez dut hori sumatu. Euri azidoa bertan da. Bizitzak aurrera darrai. Bai? Ziur. Gelditu makinak. Gelditu makinak. Izaten da aspaldiko partez rabe batera joan eta agurtu nahi dituzun guztiak agurtzeko denborarik izango ote duzun zalantzan jartzea. Bada, sentipen horixe dut gaur gelditu makinak izan ziteken rabe honetan. Agur bana beraz, gure tekniko Telmo Trenorri, Maiteri, Anemanga izango ditugun kolaboratzailei eta noski baita zuri ere entzule. Irratsaio honetan, murgilduta gauden larrialdi ekologikoaren eta sozialaren irakurketa egiten dugu, gaian adituak eta arituak direnen eskutik. Hori bai, izaera kritikoa zuen kontu. Abuztuaren 16an gelditu genuen makinaria, badakizue, errebisioak egin, atxeden eman, olioz berritu eta punta-puntan jartzeko. Lehen denboraldian 32 saiorekin osatu genuen, atal ederrak eta pieza galantak tarteko. Saio guztiak naizen web horrian dituzuen zungai gelditu makinak izenpean. Irailak 20 ditu ordea eta irratsaioakri ekiteko prest dugu dena. Aurten ere izango ditugu elkarrezketa mamitsuak, martxan dauden ekimenen eta eragileen berri, kolaboratzaileak, gomendio pilulak, eta baita berrikuntzaren bat edo beste ere. Hain zuzen ere, tertulia eta guzti dator gelditu makinak irratsaioaren bigarren denboraldia. Tira, formalismo informalak bete ondoren, zer, ekingo aldiegu lehen saioari? Jada entzungai duzue gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Keep calm and bigarren kafea.
arratsaldeko 5:03 dagoeneko urriak 5 ditu, eta horrek esan nahi du, entzuten ari zareten musikari honen Victoria Eugeniako kontzertu berezia bihar bertan izango dela. Glaziarretan epelta eroso ginen. Iker Laurobak bere urtaroek eta urtaroekin batera datozen gonbidatu berezi guztiek hartuko dute bihar Victoria Eugenia antzokia arratsaldeko 8 izango den kontzertu berezian, eta gu bertan izango gara. Bai, kontzertuan noski, baina baita kontzertuaren aurretik arratsaldeko 4:00 6:00 Victoria Eugenia antzokiko areto eder batean hariko gara zuei Ikerren inguruan kontatzen, kontzertuan gertatuko diren gauzatxoak plazaratzen, hainbat eta hainbat entrevista egiten, bertan izango baitira, besteak beste Olat Salvador, Izaro, Esti eta Mikel Marquez, Zeinaute Lorri eta Joni Camacho, gonbidatu askotxo, eta festa handia Victoria Eugeniak bihar biziko duena. Eta guk saio berezia egin nahi dugu Victoria Eugeniak euskal musikari egin dionaren lekukotza ere hartzeko gu geuk Victoria Eugenian bizi izan dugun kontzerturik edo unerik bereziena kontatzeko. Gaur ikerketa lanetan genbiltzala adibidez agertu da 1988an hortxe Leonarkoen aritu zela Victoria Eugenian lehenengoz Donostian, eta esango nuke Euskal Herrian ere bai, eta kontzertua oso berezi izan omen zen. Nik 3 urte nituen nintzen bertan, Maitenak 4-5-6 berare etzen bertan, Goiurik -8 berare, ez -8 ezin izan, -5. Proiektua ere etzen. -6. Gogoeta bat besterik etzen. Ez kontu gateratzen, bai, -6. Egin 3 regala. Hainbat eta hainbat gai izango ditugu, baina, aste terdi dara magu esanez, badugula, sarrera bikoitz bat, 2 sarrera baditugula, zozkatzeko zuen artean, eta hortarako, erronkatxo bat jarri genizuen, kantu hau zeintzen asmatzea. Goiurik letra eta guzti jarri dagoneko bertsioni. Horixe, eta zuei burua estutu arazi dizuegu, zuek sufritu duzue, ze asmatzea kosta zaizue, ikaragarri pila maiten hain zaila aldaba. Niretzako bai, eta uste nuen, ez daki, talentua nuela horrelako gauzetarako, baino ageri da ezetz. Lasai, behin eta bertzaipatu dugu aste honetan, Ikerrek ez du asmatu. Bueno, berak ez badu asmatu. Ikerren abestia da eta Ikerrek ez daki ze abesti den. Gauzat esango dizuegu, egi guztia esango dizuegu. Asmatu, 3 pertsonek asmatu dute. Bai. Eta bietako 2, guk geuk epaimai zentralak kanpoan utzi ditugu. Bata Fariba Xeijan zelako, batetik gure lankide izan dakoa eta saio honen oso laguna, eta bestetik Ikerren ibilbidean abestu, bideoklipitan parte hartu, oso gertukoa duen, eta norbaitek, ez dakit, alako higiene falta somatuko ziolako lehiak eta honi, naiz eta berriro diogun, Ikerri ez diogun esan zein den, eta Ikerrek ez dakien. Faribak asmatu du, zein gehiagok asmatu du, eta hori ere kanpoan utziko dugu. Leire Letu. Bihar abestuko du Ikerrekin, urtarokeko kide bezala. Letu gertukoa da, oso gertukoa da. Erabakigu Fariba eta Leire lehiaketatik kanpo uztea. Eta lastima. Bestela esango digute, tongo, hemen zaritu zarete, eskupeltza, eta... Ematen una bestia, tongo, gete, tongo. Eskupeltza, eta zenu mano negra, tongo. Baitare. Bai, orduan, zeintzen plana? Bueno, asmatzaileen artean, zozketatzea. Baina, hain urriak izan dira asmatzaileak, bakarra geratu zeigula, Iker Laurobaren, ez dakit, lenguzu gitarrista edo lagun min ez dena, gure lenguzu gitarrista eta lagun min ez dena, eta asmatu duena. Bai. Baina badaukagu asmatzailea, Goiuri. Badaukagu. Nor da? Jarriko dut pantailan. Eta esan egingo dugu, noski. Bai. Baina, la sorpresa. Ez daukagu oleitako bat. Barkatu. Galdetzea utxa ere. Ui, ama, jarri. Hola. Inaki Berastegi. Inaki Berastegi, pentsatu nahi dugu, Inaki dela, Instagram bitartez idatzi du.
Barkatu, baina bazpad ere, esan behar da, zegean Iñaki Berastegi gehiago ere badaude, baina guk saritu nahi dugu abildua Iñaki Berastegi Instagrameko kontua. Eta bere jabea noski. Beak asmatu du, hemen froga, hemen erakusten dizuegu pantailan. Beak asmatu dela, negua da bestia, jaun Andreo. Etzen bain zaila, Ja, pista guztiak eman genituen atzorako, Maitena. Goiuri ez da Berastegikoa. Esateu Jon Lizek, Goiuri ez da Berastegikoa, baina, Iñaki Berastegi. Baina Iñaki Berastegi ez da Berastegikoa izango. Ez. Eta enaiz ni. Ez, Goiuri da Iñakikoa. Zatia hartu genuen, oraintxe esango dizuet, noiz hasten den gure zatia, Hau, oraintxe hasten da. Agian itzuliko zara berriz leioak. Baina pixka bat zaildu genuen, eta hasi ginen efektuak batera eta bestera, eta itzulipurdika jartzen abestia. Pentsatzen genuelako alderantziz jartza oso erresa zela. Osea, alderantziz jarrita, asmatzea erreza izango zela. Genuen bat trukoa kontatu nahi baino? Ez ze kontatu? Alderantziz daola? Zer? Zure berio zorietan. Iñaki Berastegi, abildua Iñaki Berastegiri, suposatzen dugu Iñaki Berastegi izena duela, edo Berastegiko Iñaki badela. Hori ere izan daiteke. Idatziko dio oraintxe Instagrametik esateko... Horixe esan behar berak ez dakila oraindik. Hori da, bihar gauerako planik etzazu egin. Ze bizarrera dituzu, Victoria Eugenian izango den kontzertu berezienetako bat gozatzeko. Beraz, zorionak, eskerrik asko partartzaile guztiei, eta bihar asteazkena, bai Jon Liz ez da giz esan dugun, bihar asteazkena, arratsaldeko 8etan, Victoria Eugenian Iker Laurobaren kontzertu berezia. Han, arratsaldeko 9etatik gu izango gara. Eta negua kantu entzuten dugun bitartean, idatziko dugu Iñaki Berastegiri, baina aurrera egin behar dugu. 5:11 minutu, naiz irratien gara zuzenean bigarren kafean, eta oraindik gauza mordoa dauzkagu kontatzeko Sagardo giron murgildu behar dugu. Oraintxe galdetuko dizuet Sagardogatik zue bioi. Ondoren zuk brotxakada batez ezabatzeko nekatu naiz sabaian izarrak marrazteaz ondoren zuk gainetik margotzeko astindu ditu lurrikarak gure arteko bide bareak bi urte bete dira ustu ninduzunetik bi urte bete dira ustu ninduzunetik. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zuek Goiuri, Maitena, Sagardoa erateko, giro bereziren bat behar duzu, alegia berotan erresago, gaurko euraldi umelarekin gogo gehiago, edozin momentutan atsegin. Galderazi duzunean, nire erantzuna izan zen, beti prest. Beraz, nahi duzunean, Gonbida nazakezu. 6 urte nituela, dazatu nuen lehenengo aldiz Sagardoa, nire aitak buelta eman eta edalontzia lapurtu niolako. Ze pentsatzen hon, ez dakit, zumoa edo lako zoz izango zala.
Eta orduan ni beti sagardozale egozi momentutan. Ez dakit, horrela ordutegi hontan konta daiteken 6 urterekin alkohola dastatzen zuen ume bat dugula taldekide. Aitena. Bueno, eskin ipatxaran aprobatu nuen 2 urtekin, beraz, hor utzi dezagun. Matxo maitia, bueno, tira, baina ez dakit zertarako galdetzen dizkizuedan gauzak. Bueno, kontua da gaur sagardo hartu behar dugula bigarren kefean. Bueno, virtualki hartuko dugu, akaso gero literalki ere, bai? Baina, bai, hartuko dugu. Oraindik virtualki. Kontua da, igartu beiti baserrirainoko bidaitxoa egin behar dugula, eta bertan, bueno, igartu beiti baserri museoko dolarean urriaren 6tik, alegia bihartik 15era, izango dela martxan sagardo astearen 20. edizioarekin. Ez dira edizio gutxi, eta honen inguruan gertatuko direnak eta beste kontatzeko, Iban Maiz, igartu beiti baserriko kidea dugu telefonaren bestaldean. Iban, arratsaldeon eta ongitorri bigarren kafera. Bai, kaixo, arratsaldeon manabi. Bueno, prestatu duzue, 20. Eta hemen badira hainbat kontutxo, ez? Baserriko prentsak eta zuzenan ikusteko aukera izango da, eta urteko une bakarra izango da, ala dagokiolako garaioni, baina hortik aurrera ere sortu dituzu, ez? Kirikok eta erakustaldiak, gero azalduko dugu ez dakinenetzat zer den, baita bisita antzestuak ere garai bateko, bueno, sagarda egiten zuen, edo baserri baten bizitza ere ezagutzeko, bueno, badira, urrengo aste guztiontan antolatu dituzuen hainbat eta hainbat ekimen, ez da? Bai, hori da, zuek esan bezala, oitura jarra dituz, bueno, duela 20 urte hasi izan ekintzak edo, aurten ere, bizi berritzeko asmo zaintimenaren oinarria izango litzateke hori igartu ditiko dolare zaharra, 16. mendeko dolare zaharra martxan jartzen dugu, inguruko sagarra ekarriz, eta pixkat sagarra egiteko ambiente horretan edo murgiltzen gara, eta horrekin batea, aukera ikusteko, pixkat baserriaren, sagarroaren historia hori, gure inguru hauetan nola izan zen, eta horri lotutako beste hainbat historia eta bitxikeri, hori da. Bueno, jendeak kokatu ere egin behar dugu, igartu biti baserria ezkion da, eta ezkio, bueno, ezagutzen ez duenarentzat, Goierri aldean kokatu behar dugu, Gipuzkoan, eta esango nuke Ormaiztegitik Zumarra gaurretxura bidean, hortxe dagoela ezkio, eta bertan dagoela igartu biti baserria, ezta? Hori da, bai, Ormaiztegira Zumarra arteko muñotxo baten, dagoela esan dezake hori, ezkio itxaso, eta igartu biti baserria bertan dago, bai, iristeko erresa da, bertara iristeko, bueno, erren Zumarrako errepidea hartuta, bertara iriste oso erresa da, eta pixkat, baserriak berak ere, museoak berak ere, hemen bertako ingurunearen historia ere, pixkat laburri dintzen du, eta kontatzen ere laguntzen dugu, ere horretan kokatzen ere laguntzen dugu bai. Bueno, aipatu dugu badituzuela batetik, prentxaketa hori ikusteko aukera, eta bestetik horren inguruan eta prentxaketaren erritmoarekin sortutako alako, musika eta hortaz harago antzerkiak, baina sagar jotzetan izango dituzue, bai urriaren 9, 10 eta 12, kirikoketa talde bat, eta kirikoketa sagarrak jotzean sortzen den erritmoaren soinua da. Bueno, edortik abiatuta dagoeneko sortu den ez dakit euskal musikaren estilotxo bat edo zatitxo bat ere bada, ez da? Bai, hori da, azkenen pixka bat ikusten dena da sagar jotze hori nola gauzatzen zen, bai, sagardoa egiteko lanaren oinarri hasiera hori da, sagar jotzea, sagarra zanpatu behar izaten zen, eta langintza horretan, sagar jotze horretan, pixka baita ere lan errazte aldea, goxogo ike aldea, batzuten alako puntu bat lan hori alderdi artistiko bat bilatze aldea, ez? Eta esan dugu kirikoketa bestela ezagutzen den hori sagar jotzeko lan erritmoa dela, ez? Golpekako erritmo bat, lan hori musikalizatzearen prozesu bat, eta hortik eratorriko zian baita ere, gaur egun nahiko ezaguna dian zenbait abesti, zenbait erritmo, eta du saiatu dira hori irudikatzen duela hasierako urteetan bastan aldetik joala jo elkarteko kirikoketalariak edo sagardoleak etortzen zian bizkat kirikoketaren erakusketa hori egitea, eta azken urtetan Oiartzungo herri musikaren txokoko museoko Juan Mari Beltranen laguntaz, taldetxo bat bildu den eta egon jardun ginen, duela 3 urte edo ikastarotxo batzuk egiten, kirikoketa zertan, zer ritmo da, nola jotzen dan, zer musikalidadea dutan, da pixkat
ikastaro horretatik bueltan, taldetxo bat sortu zen, hemen Goierri inguruko artista ezberdinekin, eta beraien laguntza izango dugu, zuek esan bezala, urriak 9 eta 12 kirikok eta joaldi hori egiteko. Eta bertar horbiltzen denak, musika erritmo honetaz gozatzeaz gain, ikusiko du dolarea martxan eta sagarraren prentxaketa jatorrizkoa, duela mendeetan ere alaxe egiten zen. Ura zuzenan ikusteko aukera da, pentsatzen du jende askorentzat, urtetako esperientzia baduzu ez, ekimen honetan, harrigarria izango dela, badela, ez dakit, dolarea hitza, sagardo kulturan nahiko entzuna da, baina dolarea bera martxan ikustea kaso ez da hainoikoa izaten, ez da? Hori, gainera horrelako dolare bat martxan ikustea, hainik berezi bada, ez? Izan ere 16. mendeko dolare hau osorik eta martxan dagoen Euskal Herriko bakarra dela esan dezakegu, eta pixkat irudikatzeko honelako dolareak nolako hasian, garaia haietan sagardoak ze garrantzia zeikoan gure Euskal gizarten eta pixkat ambiente horretan murgiltzeko, aukera paregabea da, eta gozatzeko gure historiaz, eta zehazki dolari honen berezitasuna, ez? Olako gurtzatik egin da, nolako aritza egertzean hau egiteko, ateratzen duen soinua, berezia da, segurraren kirrikarra hori, mende haietako baserritar batzuk aipatu zutenaren arabera, baserriak negar egiten nintzen dolarea lanean hasten zanen, segurraren kirrikarra horregatik, eta bai, oso berezia da, eta jendea harrituta gelditzen da, bai. Ze derra eta ze poetikoa, baserrian negarrez. Benetan bai, Aizu, sagardo aste honek, aukera emango du esan da bezala baserria negarrez entzuteko berriro, baina horrez gain ere, garai hartan ez, eta seguraski hausnarketa horren lekukotzaren jatorrizko baserritar haien bizimoduare ezagutzeko, ze antzeslanak ere egingo dituzue, Karmakros antzerki talde izango da, Amaia Ruiz de Galarreta ere aktore tolosarra, gurekin hemen bigarren kafean izan genuen joan den urtean, eurek osatuko dute, halako, garai hartako bizimoduaren errekreazioa edo? Hori, dolareko ikuskitzuraren aurretik, pixkat, baserriko ambiente horretan, 16. mendeko giro horretan kokatzeko, zuzan bezala Karmakros eta Amaia lagundita, pixkat, garaiko igartu ditiko ambiente hori bizi berritiko dute, ez? Pertsonaia, baserriari lotutako pertsonaia ezberdinen bizipen edo eguneroko lanetatik abiatuta, baserriko giro hori nolakoa zen, baserritarraien bizimodua nolakoa zen, ikusteko aukera izango da, pixkat giroa alaiteko, azkenen guztua dena festa jai giroan ulertu behar da, eta pixkat zentzu hori eman alizateko, baita ere antzokleagoen laguntza izango dugu. Eta euskal jantzi tradizionalen erakusketa ere hartuko duzu, ez da, urriaren 14 arte? Bai, hori da, ere ja da ikusi bai dago, Donostiko Axula Arrantza taldearen eskutik osatutako erakusketa bada, euskal dantzetan oinarritutako jantziez osatutako erakusketa bada, beraiek dantza ekitaldi ezberdinetan, eta igual Euskal Herriko historiari, mitologiari lotutako aitu ezberdinetan oinarritutako jantziak eta bardia, eta hau ere tortzen diren guztiek hau ikusteko aukera izango dute egun hauetan. Jarduera mordoa, aipatuko ditugu, pixka bat labur bilduz, hasteko izen emateak eta igartu beiti abildua gipuzkoa.eusen egin behar dituela bisitariak, edo bertan parte hartu nahi duenak, 94372 2 telefonoan ere izen eman dezaketela, eta hemen izango direla batetik, dolarea martxan ikusteko aukera, bihar bertan hasiko da, 6 zazpi zortzi 11 13 eta 14 urrian izango ditugu, baita 15ean ere, eguerdiko 11:30, eta asteburu eta jaiegun izango den datorren aste artean, alegia 9, 10 eta 12, eguerdiko 12etan, edo zein kasutan, biak nahiko gerdu daude ordutegiz, beraz, bihartik hasi eta 15 bitartean, eguerdiko 11:30, jaiegunetan zertxoait beranduago, baino iaia antxe lasai asko egon zaitezkete, hortxe duzu hitzordua, eta baserrian antzezpenak izango dira,
urriaren 9, 10 eta 12, hauek bai, larunbata, igande eta jaiegunden asteartea, goizeko 10 eta 4, 11 laurden gutxi eta 11 eta 4 hiru pase izango dira bertan, eta gainera egun horietan asteburua eta asteartea badira bereziki aproposak, ze kirikoketa ere izango duzue, ondoren 12etan, beraz, eguna iaia osorik egin dezakezu, dolarea martxan ikusi, kirikoketa entzun, antzezpere penoiek ikusi, bueno, zubi hontarako, datorren asteburuko zubitxo hortarako, plan bikaina daukagu, eta gainera izango da, ez, neurri batean, Iban, negutik onaino, udazkeneraino bitartean egiten diren hainbat eta hainbat lanen ondorioa, ez? Azkenen hemen bidean badira, ez? Sagarrondoak zaindu, ez dakite, hauen izerdialdia, loraldia, sagarraleen azkundea, bilketa, eta, orain bada, ez? Alako, amaiera prozesu hau edo, prentxaketa, pixkate guzti hori borobiltzeko edo, ez da? Bai, azkenen igual, batzutan ematen do, guztia dena urriko egun hauetara soilik mugatzen dela, ez honekatetik bidaia dauke, ez? Lanketa dauke, zuaitzak naturak egin non ziklo guzti hori dena, gero azkenen sagar baten biltzen da, eta hori dena, guzti hori dena, esperi guzti hori dena dolarera eraman, eta hor biribiltzeko aukera da, eta zu esan bezala, ekintza guzti hauek ikusteko, jendeari gonbitea litzatuta. Mendik ere gure gonbitea, eskerrak Iban Maiz, igartu behiti baserriko kideari, eta hementxe, Juan Mari Beltran aipatu duzuela gu, sigisagan bagoaz aurrera, bere sigisagan kantuarekin. Iban Maiz, mila esker, eta doala jende asko eta goza dezala bertan izango zuen ondarearen erakusketa eta festa ederrortan. Berki, eskerrak asko zuen. Izan ondo, aio. Arte, agur.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bai, hemen jarraitzen dugu, zuek lasai baso hotxak bilatu ditugu, eta, klaro, ez dakigu munduko zintxokotan grabatuko ote zuten, eta baso bakoitzak izango du, berezko hotxa, bere ezaugarriak izango ditu, eta noski garaietan zehar ere basoak aldatuko dira, euren hotxak ere aldatu egingo dira, eta batez ere, euren fisionomia, itxura, eta bertako, ez dakit, landare eta animaliak eta bestelakoak aldatuko dira. Ez dakit oso ondo, Juan Ignacio Artxoagak gaur basoen inguruan nondik heldu nahi dion bere ilunak argitzen tarte honi, baina, estreineko zarituko baldimada denboraldi berrian, berak argitu beharko digu iluntasun hori bera. Juan Ignacio Artxoaga, arratsaldeon eta Angitorri. Arratsaldeon, eskerrik asko. Basoak aldatuko dira, leku batetik bestera euren soinuari dagokionez, itxurari ere bai, eta garaietan zehar ere aldatuko dira, basoak uste baino gehiagoak aso. Bai, noski, asko aldatu dira. Azkeneko, hemen inguruko basoak, asko aldatu dira azkeneko milaka urtetan, ez dakit, paleolitotik hasi eta gaur daño, horreneko gauza esan behar dugu, hemen basorik ez dagoela. Batere, arbol asko bai, baina basorik ez, basoa edo oiana edo garai batean esate zitzaiona ez dago, izango dira 5 mende edo hemen basorik ez daukagula, alerik ere. Orduan, zer da basoa? Guk daukaguna diez zuaitz baratzak. Ze polita. Zuaitz baratzak. Ze polita baino gezurretan haitu nahi zeni azkeneko 27 urtetan, Nik ez dut esango zenbat urte damazkidan gezurretan. Zuk baino gehiago, nik baino pixka gehiago maitenek. Baina, tira, beraz, basorik ez zuaitz baratzak ditugu. Bai, konturatzen bazeate... Gauza bat esan barra daukat. Jendeak esatzen, kaleko mea batzen ez, zibilia espaldi, uzturrea bideko pagaditan barrena asko ibiltzen, hau ni? Ixe? Orduan baratzen ibilitakoa gea, eta baintxe deskurritu du. Bai, hemen batez ere Euskal Herri berdean, pentsa behar da, garai batean, ez zehola, honek ez du balio, ez garitako, ez beste laboretako, leku pobrea da, eta orduan azkenian, ze baratz klase egin ziteken, zuaitzekin egin ziteken baratza, barazkintzak gogorra, porruk manejatzea baino zailagoa da, pajuak eta aritzak eta manejatzea, baina nola baiteko barazkintza bada, silbikultura, esate zaiona, gutxinez baditu 500-600 urte gure artean, orduan Basa jauna erretiratu zala hemendik, izango hiek, 5-6 mende horiek. Baratza, konturatzen bazate esan nahi dut, baso batean, hasteko ez da monokultiboa, ez dago espezie bakarra. Pagadi bat berez definizioz ez da baso bat. Baso batean danetik dago, nahastuta dago, ez dago lerrokatuta, eta ez daudetan azutik, eta tarteka batzuk daude eroita, eta sasiak egiten dira tartean, da ezintzara ibili. Hori da, oian naturala hori da, ez da? Eta guk daukaguna zaizu. Edo zein basotan, kakotxarteko basotan sartzen bazeate, edo sartzen bagara ikusiko dugu, jarri eta danak lerro zuzen batean nola dauden zuaitz guztiak, ez da? Hori da norbaitek lan egin dulako, eta norbaitek horrela kokatu dituelako, gero lanerako garaian eta hobeto ustiatu izateko, ez da? Afrikan esate bateako daukaten arazotako bat, basoak ustiatzeko arazoak dituzte. Zate, han ezin dezu, ez dakit landatan bezala makina bat sartu eta egun batian ez dakit zen bat zuaitz. Nahi dezu zuaitz klase bat, eta hemen daukazu bat, eta urrena daukazu 25 metro areago, tartean interesatzea etzaizkizun ez dakit zen bat zuaitz beste klasetakoak dituzulako, ez da? Hori da oiana, hemen ez dago oianik. Aspaldi, baso guztia ustiatzen dalako. Orduan, Iratiko oiana ez da oiana? Ez naiz izan dana ez dut ikusi, ez dakit dana lerrokatuta dagoen edo ez. Edo omako basoa?
esan nahi dut, zuk uzten baduzu, zuk egiten baduzu plantazio bat eta pagadi bat sortzen baldin baduzu, dana holan lerrokatuta eta gero espadiozu kasorik egiten, oian bihurtuko da. Oian bihurtuko da, baina hemen izan dan esplotazio mota, esan nahi dut, gehienetan ez diogu utzi basoari sortzen. Baratz izaten segitu du. Modu ustiapen astoago edo emeago batekin, baina azkenian esplotazio izan da. Orduan, basoak ere lehen esateke, itxuraren esateguen, ez? Basoaren itxurare aldatu da ustiapen motarekin. Hori oso interesantea da, eta da oso ezaguna ez dan historia. Oin dala 1000 urte, esate bateako, hemengo basotan ibiliko bagina, sasiantzeko basoa ikusiko gendun, ez? Esplotazio modurik zaharrena ikatzetako, ikatzetako, batez ere ikazkintzakin lotutako esplotazioa izan da basoarena, eta baita ganaduarekin ere. Orduan, garai batian, danontzako haina zegoen garaian, ez zegoen baso mistorik, gero esplikatuko dugu, zegoena da, baso batzuk ganadua han ibiltzeko uste ziren, eta han zuaitzak zuzen eta azitzen uste ziren, eta beste baso batzuk ikatzetarako esplotatze ziren. Ikatzetarako txondorrak ikusi dituzue, nola egiten diran, txondorretan jartzen dian adarrak izaten die 10 bat zentimetroko diametrokoak, badute tamaina bat egokia horretarako. Orduan, horrelako adarrak ugari izateko zer egite zuten, zuaitzak ipurditik moztu. Zuaitza ipurditik moztuta, oinarritik, esan nahi da, orduan, 2 urtero edo, ez naiz batzen ja urteak zenbat ziren, 2 urtero, handik ateratze ziren kimu berriak adar bihurtuta, hor harrapatze zuten nien 8-10 zentimetroko tamaina hori, mozte zuten, horrekin egite zituzten txondorrak, eta berriz ere arbolak ipurditik segitze zuen horrelako adarrak ematen. Horrek izen badu, mota horretako itxur, pentsazazue, holako arbolik, ez da, agian gaur egon, haizeak botata eta horrela tarteka ikusiko zenuten. Baten bat ikusten da oraindik, bai. Imaginazazue baso osoa, sail osoa horrela. Da, sasi moduko edo itxura bat, bajua, eta ez dakit, gehienez 5 metrotik gora edo pixka bat zehatuko zana, eta horrek izen bat du euskeraz, eta da txaradia. Nola? Ara? Txaradia. Bai, eta hortik handatoz, txara, xara, xareta, txarama, eta toponimia. Toponimien utzitako arrasto guzti hori. Hori da, eta horiek ziren, aspaldian, ikatza ustiatzeko, eta txondorrak egiteko, ustiapen modu horretatik sortutako paisaia. Zenba gauza ikasten ditugun batera. Bai. Eta garai hartan ekonomia beharretara egokitutako, zuaitzen ustiapena zenura. Urteak aurrera eginda, beste ustiapen mota batzuk eta paper industriak da ekarri zuten, ez, gure eremuen aldaketa. Hori da, baina orduan, zuaitz motei dagokionez ere, espeziei dagokionez ere aldaketa ugari izango ziren? Batzuk galdu ere akaso egingo ziren? Alare barkatu, lehen joan dan ikasturtean aitatu nun gauza bat berriz ere aitatuko dut, txaradiekin eta duela 1000 urteko paisaje honekin lotuta, ez da? Gustatuko litzaidekena, hemen zine munduko jendea eta pasabiltzat, eta igorrolak, uste eta aitatu nitula, igorrolak, guain, burniola guztiak urolak dira, ez da, uraren indarrez mugitzen direnak, baina komentatu gendun, orain ari dira arkeologoak, eta barkatuko dit, hortan dabilenak, izenaz aztutan nagoelako, baina pertsona bat badabil hor, mendigain guztiak, baina izerrotak eta jartzen ziren toki horietan, haizea aprobetxatzeko, urolak etzien garaian, igorrolak ziren. Eta igorrolak ziren, labegarai txiki batzuk, 1000. Urte inguruan edo, gure mendi tontorretan zaudenak, eta han
han haizea zebilelako, haize hori apotxatzen zuten, sua mantentzeko. sua bizitzeko, eta burnila lantzeko. Ordon, imaginat, duela 1000 urte Euskal Herriko paisajea gauez, bueno, egunez txaradilek, eta gauez, dana, mendi tontorretan suak, Ederra behartu, paisai horrek. Suak piztuta, hori izan duela 1000 urteko paisajea. Eta hori norbaitek zinea eramatea, benetan izugarri politia izango litzateke. Ez dakit, hortxe, guantea hortxe ustetet. Bai, lan badugu, Erronka botata, baina paisaje hori errekuperatzea gure oroimenerako, zatik inork ez dugu ikusi. Imaginatzen dugu, baina ikustea oso ederra litzateke. Igorro hola hitza, ala ere, nondik osatzen da? Ba, uri gabekoa. Pentsatzen dut, hortik idorretik, lehorretik. Aizeola, guk aizeola esango genduke, baina berez izen zaharra igorrola da. Pentsatzen dut, igorrola sortzen dela urola dagoen garaian. Eta urolaren kontra edo. Bai, urola ez dagoen garaian ez detuzte erabiliko zanik. Segura asko urolak zabaltzen hasten dienien, urolatatik bereizteko igorrola sortuko zan ez dakit. Bitxikeria bat. Txaradia hitzai buruz. Inglesez, baso mota horrek, xaparral izena du. Xaparra, oi erdera. Xaparral, eta hemen jartzen du, nik interneten aurkituet, inglesezko hitza, xaparral, datorrela, erderazko txaparrotik, eta erderazko txaparro datorrela euskarazko txaparretik. Litekena da. Litekena da, esango zuela banekien, litekena da. Baina, xaralegi daukagu beste zehar, xarale, oi jaral espainoleko hitzetik handator. Jara, badakizue, xaxi klase badala. Bueno, ez dakit badakizuet. Nei etortzen zen jaraisedal bazegoen aldizkari bat. Eta hemen elkarte bat. Bai. Bai, Extremadurako komunitateak Tolosan la jara izena du. Hori da, ni egon naiz bertan. Bizitza ospatzen. Jara hori da, eta horren txaradila, asko zea, hundigoa esan nahi dut, tamainaz jara landare txiki bada, baina itxura, nunbait arena zeukelako edo, txara, xaradi, xaralegi, oidanak hortikan datuz. Banekin, bai, Juan Inazio lehenengo vuelta honekin etzala gatuko. Gehiago zuzkala. Kontua da, bueno, hori da, horrek sartzen digu gaia, basoak ez dula beti itxura berbera izan, ez da? Gero oso gauza politia 16. mendean gertatzen da beste gauza bat, basoaren paisaia aldatzen duena. Eta da, ez dagoela danontzako adina, eta hasten dira istiluak sortzen, ganaduzaleak, eta burnilaren inguruan bizidan jendearen artean. Eta ontzigintza ere, pentsatzen du momentu horretan ere... Baita ere, hoi pixka bat marginalagoa da, baina bai horrek ere badu bere esparrua, ez? Orokorrean, ze gertatzen da, txaradian ikazkinak eta ikatzetako esplotatu nahi duten txaradi horretan ganadua sartzen baldin bada, ezkurrak jatera, ezkurra bakarrik ez, gero jaten ditu kimu berriak, eta ihartu egiten dira adarroiek, eta gero ikazkinek ez dauka materialik bererrentzako. Orduan, hasten dira, basoa urritzen hasten da, basoa urritu ez, jendea ugaltzen hasten denean, eta nahiko baso ez dagoenean behar guztietarako, pizten dira istiluak, eta liskarrek. Eta orduan, erregek egiten du dekretu bat, eta esaten du, handik aurrea, zuaitzak moztuko direla, ez ipurditik, baizik eta 3 metroko alturan. Eta hori da, guk ezagutu dugun, motxoaren, arbol moztuaren buru handi adardun horren jatorria. Hori da, baso berean, sail berean, ibilia izateko batetik ganaduak, ezkurra jaten, arbolaren kimu berriak ondatu gabe, eta beraz ikazkinek gero bere 10 zentimetroko adarroiek mozten segi ahal izan dezaten. Eta horrek iraundu, kasi gaur daño, oain ja pixkat galtzen hasi dira, baina ni umen itzen garaian oraindik olako asko zegoen. Gaztainadi eta pagadi aristik ez dakit hainbeste, baina hemen inguru honetan gaztainadi eta pagadi motzak
3 metroko alturan moztuta, buru handi horrekin da gero hortikan adarrak gora. Gure garaian ja, adarroiek kasik zuaitz bihurtuta ja, txondorrak eta bukatu zielako, eta 10 zentimetro horiekin etzideak gau jada mozten, ezta? Baina hortikan dator, 16. mendeko berrikuntza bada, arbol motz hoiena. Eta gero, aitenak esan duen bezala, hor kostatik bi lekutan, lekua ez tokila, baizik eta legua, 4 kilometro terdiko neurri hori, kostatik bi lekutan, beraz 9 kilometro kostatik barrena, ezin ziren zuaitzak moztu ikazkintzarako eta aprobetxatzeko. Zergatik erregeak behar zitulako armadako itxasontziak egiteko. Orduan galazita zegoen, bueno, garai hartan ulertu behar da, ez zegoela gaurra inak kontrolik, ez da? Eta galazita egon arren, Euskalo ze tokitaraino iristezan iritsi behartzuna gura kontrolatzeko, baina bueno, berez ofizialki galazita zegoen, eta trampak eginez eta ikazkin bat baldin bat zegoen, aian edo oikian, arek trampa egin behartzun, eta bestela harrapatzen bazuten, zigortu egite zuten, ez zitulako aritzak zuzen eta gora lerden luze azitzen uzten. Horrela bizi ziren. Erregeak gainetzun patzen. Bueno, patzezu, baina igual 50 urte behan du. Orduan, erregeekin komertzio egitean negozio txarra izatezan, da jendea iesi biltzezan. Beti behan du bi, ordain zut erregeek. Bai, alizatea, autonome baino kerro. Abu Dhabin bizidenak 50 urte barru zehose patuko balu, gaitzerdi. Bai, paski gaur egongo balioan patuko bau, hemendik 50 urte eta diru gutxi. Bueno, aprobetxatuko dut esateko monokultibo honen ondorioz edo badugula zuaitz bat inor gutxik horren berri duena ia estingitu zaiguna oraindikan bizirik dagoena baina bat edo ale kontatuak, ale bakanak toponimian bere arrastoa utzi duena eta euskeraz hain urri izan da izena ere aldatuta daukana gaxuak. Eta bai Wikipedian eta bai iztegitan eta hoxe. Eta hemendikan aprobetxatu behar dugu saio hau izena rekuperatzeko eta albaldin bada dagokionari esateko zuaitza errekuperatu egin behar dela. Besteik ez bada plantazio batzuk egin ez dakit parketan edo herritan edo, Bai, hola, ez dakit, Ideia politia da, hori da, publikotik ere, ez? Zoologiko xamar bihurtzen baditugu ere, hortxe ukitzeko, ez? Gorostiakin, bere garaian egin zan kanpaina, besteko, baina Gorostiak arriskuan zegoenean, alare oraindik nahiko ugari izan, gutanok Gorostia zertzen jakiteko, eta simpatia pixka bat, eta sortzeko, zatik gauzo egiten, apoioa lortzeko, beharrezkoa da, ez da? Baina gaxo hau, hain dago galdua, hain da bakana, ez auture ez dugu laiken. Eta nola izena du? Egigarra. Bai, astigarra bezala, egigarra. Egiarra. Nik honen berri izan ez da urte bete izango. Iparraldeko, kanal bat badetetxien, tokiko telebista askotako programak ematen dituen, ez da? Eta hor... Aldu dinguruko telebistan, akaso? Hori da. Han azaldu ziren jende batzuk, hango laborariak, eta hango bizimodua, eta tipoak aipiatzen da, egiarra, ziren montraute da hoi, eta esplikatu zuen, ikatzetako oso prezietua zala bere garaian, ikatzik honen arekin egite zala, eta han ere galbidean zala, nunbait oso zuaitz exigentea dalako lurrarekin. Behar du lur bat oso ona, lurra hundia, aberatsa, eta karo, horiek guk ere sorotarako behar ditugu, eta pentsatzen dut horre egongo dala galtzearen arrazoietako bat, ez da? Gure orkidea bezala, oso exigentea zen, eta desagartu zen. Ez zaidazu esan orain, txe konturatu nahiz eta? Ez dago. Baita nire. Aizue? Bueno, honetaz izango dugu. Bale, gero. Egiarra iparraldean ezagun dute, orain dikan hitza eta zuaitza. Hemen nik jakin dudanez, Wikipediatik, Gipuzkoan alegin
ustet, ez dakitzen bat ale dauden, bat edo bi, eta Nafarroan, Lesakan eta Igantzin baitare, baino hola, Sakabanatuta, edo ez dut garbi ulertu, baina impresio ematen dit, hola, eskuko behatzekin kontatzeko modukoak ezotegien. Ai, ama. Eta, bueno, hemen galera, pentsala daiteke aspaldikoa dela, izena ere aldatu zaiolako, esan nahi dute, ja, zuaitza ikusi, eta uezerdan jakinez, eta pagolizarra. Pagolizarra ikusten da, izen, nola, sekundarioa, edo, Bai, ez? Beste toki batetik datorrena, beste zuaitz batek referentzi bezala. Hori da, bai. Eta egiarra da, orain pagolizarra toki batzutan esate zaiona. Zer diren gauzak hemen ari nintzen begira eta bilatzen, eta egiarra, erigerra ere esate omen da. Eta hau Naparrotik, egindako ezakit, estudio moduko bada edo, 1976koa, eta Salinas de Oro ere hor dago, eta ni Salinas de Orotik nator. Zer diren gauzak, orduan, agian hemen badago, ez dakit, nire bizitzako misioren bat igual, aurrera eraman beharko dut zuekin batera, Maitena Salinas de Oro, bezala orkestu bartzaitu gorain. Hemendik aurrera bai, mesedez. Hor badago, egiarreta, Arakil bailarako herri txiki bat, egiarreta, hor ingurukoa da, Martija, pelotaria, esate baterako. Eta, egiarretaren toponimia, garbi dago, hortik handatorrela, Zuaitz horretatik, hemendikan dei bat, diputazioko baso saileko norbait entzuten ari bada, egigarra zabaltzeko edo salbatzeko zer egin dezakegun. Batzuk ezautzen ditugu, bota harko diegu, hola, amua. Edo matute, gaur pelota pixkatin diogu sarreran, eta ez dakit, kongresura eraman nahi duen gai hau. Irigarro, ligarro, ere, bai. Gusto ari zea maitena hor bila eta bila, Gustorari naiz, horrelako gauzak irutzen ezkit oso aproposak. Batez ere, hainbeste aurrera egin da gero atzera begiratzen ez dugunean, horrelako gauzak, zaindu egin behar ditugu. Nik orainik ez lortu, egigarraren irudi bakar bat Googleen topatzen. Nik ez da, itz biloa. Wikipedian badago. Baina Wikipedian izena ere, Wikipedia egin dutenak aztu egintzaile edo ez dute jakin egigarra dela eta xarma deitu diote. Xarma? Bai, frantsesez xarma deitzen da, zuaitza, eta karme espainolez uste. Ara? Karme, eta xarma. Karpinus izan zientifiko bezala. Karpinus betulus. Jo. Zearen antzadulako. Urkiaren antzadulako. Topatu alde soinua? Ez, lasei. Alare. Horretarako zaudete zuek. Saio bukatzakoan ere gutxiko ez. Bukatzeko apunte bat, basoa nola aldatu dan historian zehar, pixkat prehistoriara ere joko dugu, aurre historiara, paleolito garaian, badakizu hemen izugarrizko hotza itezula, freskoa esango zioten, orduan. Orduan ere. Eta orduan zuaitzik ez zegoen, hemengo paisaia, gaur egon hain basotsu eta ezagutzen dugun hau, ez zegoen horrelakorik. Eta gehiago zen, Siberian gaur egun daukatena bezalakoa, egon zen tundra modukoa eta estepa modukoa, urte asko dira, azkeneko 30.000 urte hoitan, gora bera batzuk izan ziren, ezetasunaren arabera, tundra edo estepa. Eta aldaketa hasi izan, duela 10.000 urte edo, pixkat klima epeltzen hasi izanean, aurrena sartu zen pinua. Pinua ez insignia noski, baina, tundran eta estepan daukaten pinu klase hori zan aurrena kolonizatzen hasi zana, hemengo paisaia. Gero pinuarekin hori polenak eta aztertzen, aztarnate egiten eta aztarnate datatuta dauzken polenetatik dakigu, nola hasi zen, pinuakin batera gero urkiare hasten da, gero urrena etortzen dira aritza eta urritza die dominanteak, hoi zabaltzen dira, oin dala, 8.000 urte, edo hasten dira ja pinuaren atzetik, klimak segitzen du epeltzen, eta hoiek hasten dira gehien bat zabaltzen. Eta gero hoiekin batea, atzetik guztiak. Baitare, pagoak eta gaztainak
Oin dala 8.000 urte, 7.000 urte, ja hemen daude zabalduta, eta aipatzen ditut, bilak daukatelako latinetik ekarritako izenak, eta noizbait komentatu izan da, pagoa nonbaitetik ekarri ote zuten, edo, ez dakigu zen misterioen gatikan, bere euskal izena galdu duten, pagoak eta kastainak, eta hartu duten latinetik izen berria, baina izan, hemen ziren, bestekin batea, ez dira espezie exotikoak, edo norbaitek ekarriak, edo zabalduak, ez dakit, erromatarren garaian, edo ez. Oen dala 7.000 urteko polenak, hortxe daude, bai pagoarenak eta bai gaztainarenak. Begira Inigo. Batzuk azken aldian nere sudur ingurun da biltza. Oiz eman izun, 8.000 urteko polen hortxe daukazuzuk, presente, denbora guztian, ze polita. Nik gaurko saia bukatzeko... Badaki Juan Ignacio Beatles tale xamarra dala, zerbait entzun dizuen lehenago? Baina... Arrazoi bat zegoen. Oraindik nik uste egon lasai, ontarako arrazoi bat badago. Gaurko egunez, The Beatles taldeak bere lehen singela kaleratu zuen Love Me Do izeneko hau, eta jatorrizko bertsioa viniloetan eta norbaitek garai baten eskuratu bat zuen Ringo Starrek grabatu zuen, baina gero gertatu zen, erabaki hartu hartzituen pertsonari, ez zaiola gehiagi gustatu Ringo Starren bertsioa, eta bazegoen beste take bat, beste toma bat, beste grabazio bat, Andy White sesio bateristak edo estudio bateristak egindakoa, eta horrekin kaleratu zuten ondoren, CD-an beranduago eta remasterizatuta gaur egun saretan aurki daiteken Love Me Doren bertsioa. Eta Ringo triste jarri zen? Eta Ringoren bertsioa entzuterik, baleo? Ez dakit norbaitek vinil hori balu, baina lehenengo single lura. Arkeologia. Hoixe da arkeologia. Badakizu zenbat balio dezaken Beatles taldearen Love Me Do edo P.S. I Love You single-aren jatorrizko viniloak dirutza. Pentsatzen un zifra samartzen da. Bai. Ez, baina hasi bile. Diru asko izango da. Bueno, barrela agurtuko dugu Juan Ignacio Artxoaga, eta baita Maitena Salinas, goiuriz izetan ineu, bagoazela. Datorren astean jai dugu aste artean, alaxe dio, nahi zen egutegiak, eta guk ere jai egin marko dugu, beraz, bi aste barru ikusiko zaitugu Maitena. Primeran, hemen izango Juan Ignacio antzeko zerbait. Egigarri eskurrek eskuetan dituzula, etorriko zea, ez da? Jakina baietz. Goiuri, zuri bihar arte. Bihar arte. Victoria Eugeniatik hariko gara, kontatu dizuegu lehenago ere, eta antxe izango gara, den ondo di Juan, Iker Lauroaren kontzertu berezi horren atarian. Juan Ignacio Artxoaga, bi aste barru ikusiko dugu berriro. Ederki. Eskerrik asko. Zaitu zaizte. Love me do, oh, love me do, yeah, love me do, oh, love me do. Keep calm and bigarren kafea.